Joak bere bizitza proiektua Usurbilen garatuko du eta herriko alkatetzarako hautagai izateko pausua eman duzu. Aste honetan jakin dugu, azken hamarkada honetan Gipuzkoak 25.000 gazte galdu dituela. Zuek zure iritziko zu tarte horretan zaude, adin tarte horretan zaude, zure iritziko zein da egin beharreko proposamena gazte guztiek erakartzeko eta ze proposatuko zenuke beraientzako? Lehenengo galderari erantzun horretik, uste jaten pixkat esatia, azken, hau telefono da, hor paretik ikusten dozuenak ikusten duzue pantalla bat, eta atzetik ikusten denak ikusten duzue kamara batxo bat zutez. Azken, telefonoa, ikuspuntuaren arabera, berzinuak ezberdinak leikez. Honekin zer da esan egotena? Notizia hori azte honetan irakurri hor, ez duzta eman denbora analizatzeko txosten guztia, baina notizia horrek behar, ikuspuntuaren kutsu bat badauke. Era, hori esan da, galderari erantzunez, pixkat, Usurbilen behar, gazteak, animodan, gazte asko gerturatu da Usurbila eta inguruko herrietara, eta irudie, azpimarratuko nahuen jarduerak, baina eraman behar die irurak batera. Ezin da izan bata bestea barrigaz. Hiru jarduera horrek izan duen etxebizitza eskaintza handitzea, eta horretako plan orokorran indugu alegazio batzuk, eta hortan jarraituko gu etxebizitzako luzaiak handitzeko eskaerak eginez. Gero, ekonomia jarduera sustatzea, horretako, gaur egun da zen industria guneak eraberritu ditugu, eta industria gune berri batzuk proposatuko ditugu eta enpresa teknologikoak erakarriko du. Gai pixka ikusita, inguruko herrietan dauen luzaien faltakin, aukera horreik aprobetxe duzute. Eta, gero azkenik, herria jendea erakartzeko, herria euskal sari izan dira, berdin salia, kulturalki anitza eta gozua usulita horrekin dago. Egun hon guztioi eta benetan eskerrik asko etortzeagatik. Lehenengo galderari dagokionez, nik esango nuke batez ere, Eiderrek esaten duen moduan. Eusko Alderdi Jeltzalearen ibilbidea eta lelo nagusia izan dela lana eta lana, ez? Eta arlo hortan batez ere ekonomia arloan nik uste lana erdigunean jarriko genukela, beti bezala, eta horren inguruan ere azpimarratuko nuke egindako lana, ez? Batez ere nik ikasi dudanen gauzaren artean, Markelen bidez, Enekoren bidez, zuek guztiekin batera, ze garrantzia duen gure Euskal Herrian, gure Gipuzkoan eta beterri buruntzan ere enpresa munduan, ez? Enpresa mundua da nagusia hemen, eta esan dezakegu lan arloko lanpostu guztietan kopurua berak enpresa munduak sortzen dituena Gipuzkoan zehar 85% gutxi gora bera. Beraz hori sendotu behar da, guk izan beharko garela bide lagun, lehioak eta ateak ireki, bai udal guztietakoak eta aldundikoak, eta egon beraiekin entzun eta lagundu proiektu guztiak aurrera ateratzeko. Adibide garbia zen, atzokoa adibidez, ekitaldia gontzan Donostian, hain zuzen ere kokatzeko Donostian bertan, Ibaetako kampusean, ordenadore kuantikoa. Hori besterik ez da adibide bat, baina adibide oso garbia eta oso zuzena, hain zuzen ere gero jarraipena egiteko. Eta bigarrenik aipatuko nuke, eta nik uste alkateak berak aipatu duela oraintxe bertan, naturaren inguruko ekonomia, ez? Eta hain zuzen ere, hemen bertan adarra inguruan gaude, toki zoragarria, asko eta asko nik uste ibiltzen garela noizean behin hortikan, hori guztia babestu behar dugu eta sendotu, eta lehenengo sektoriari lagundu, zen eta zailtasunak badutuztela oraindik ere, nahiz eta aldundiak bere laguntza ematen eta saiatzen beraiekin egon, eta nik uste beste ekonomiagoan bigarren puntu nagusia izan daitekela hurrengo legealdietan. Beraz horretarako aldundiak egongo da, batzar nagusiak ere, eta udal guztiekin batera nik uste lortuko degula. Beraz, eskerrik asko, eta aurrera. Esker, Javier. Aurrera egiteko, hemen dugu Eider Mendoza Larrañaga, Azpeitian jaiotako hondarribitarra. Luze hitz egin nezakeen, baina musika jarri jate horrek esan nahi du gidoira mugatu behar naizela, emakume langilea, zintzoa, abertzalea, Gipuzkoarekin konprometituta,
hitza betetzen duen emakumea. Zurea da hitza, Bider, aurrera. Egun on danoi. Jonek aipatu du honea etortzen ginela bertsoa botatzea. Eta bertsoa botatzea nahiko lanez, eta gainera guk arduradun politiko bezala dauzkagu beste ardura batzuk. Hain zuzen ere, ardurak gure gain hartzea eta erabakiak hartzea. Eta hori ez du edonork egiten. Beraz, gaur hemen konpromisoa adierazi duten pertsona horiei guztiei aitortza egin nahi diet. Askoz erresagoa delako, kejan gelditu edo ezer ez egitea. Beraz, aurrera pausoa eman eta konpromisoa azaltzen duten pertsona guztiei nire aitortza. Nahiko erronka daukagu aurrean etorkizunari begira, baina bai aipatu nahiko nuke Gipuzkoak berez oinarri sendoak dauzkala. Eta datu hauek orokorrak izaten dira, ze noski, azten bagara gaiak banan-banan begiratzen, badaude ahulguneak eta badago zer egina. Horregatik hartzen dugu ardura hau gure gainez, baina orokorrean oinarri sendoak dauzka Gipuzkoak aurrera egiteko. Besteak beste, ekonomia lehiakorra daukagu, berrikuntzan sekulako ahalegina egiten dugu danon artean, desberdinkeria mailari dagokionez Gipuzkoa puntan-puntan dago Europa mailan, eta komunitate sendoa daukagu. Eta oinarri sendo horiek ez dira bere kasa sortu, inondik inora. Oinarri sendo horiek lortu ditugu besteak beste, jende askok lan egin duelako horren mesedetan. Alegia, bere denbora eskaini diotelako, hain justu Gipuzkoa aurrera ateratzeko. Eta ahalegin hori izan da ahalegin kolektibo bat. Eta ahalegin kolektiboren atzean jende asko eta asko dago. Gure aurrekoek egin zuten, eta guk ere egingo dugu. Noski, ez gera bestea baino gutxiago izango. Eta konpromiso hori hartu eta lekuko hartzeko prest gaude. Hitzetatik ekintzara pasata. Eta aipatzen nuen, gaur egun Gipuzkoak naiz eta oinarri sendoak izan, ez dela dana perfektoa, ez da gutxiago ere. Badauzkagula ahulgune batzuk, eta orokorrean, Gipuzkoatik kanpora eta mundu mailan, kezka da nagusi eta ziurgabetasuna da nagusi. Azken astean ere, azken asteetan, finantza krisi horren mamua daukagu gure artean, prezioen gorakadak nola ez eragina izan du guztion poltsikotan, eta tipo aldakorreko hipoteka duten herritarrak pairatzen ari direna ere. Horrelako arazoak ere baditugu. Baina horrelako arazoen aurrean, alternatiba asko dago. Zer egin errealitate horien aurrean? Bi aukera daude. Bat, soilik pankartaren atzean gelditzea, soilik horretan, eta bastarrak nahasten aritzea, edo arazoen aurrean konponbideak bilatu, aurre egin eta erabakiak hartzea. Bi irtenbide daude. Eta gurean beti izan da eta beti izango da, arazoen aurrean noski entzun, belarria beti prest eduki, baina horiei entzun, konponbideak bilatu eta erabakiak hartu. Eusko Alderdi Jeltzalearen hautua beti bigarren aukera hori izan da. Eta berriro azpimarratuko dut kontzeptu bat. Eta da, entzuteko prest, entzuten dugu eta beti errespetuz. Eta hori bada gure ikurretako bat. Beti errespetuz. Eta hor, txalotu nahi dut guztio jarrera. Eta hau ez
ez da diskurso huts bat, hauek ez dira hitzak airean botatzen diana, baizik eta guk ibilbide badaukagu eta ibilbide horrengatik gara ezagunak. Por cierto, gainontzeko guztiak ezagunak diren bezalaxe, bakoitzak bere ibilbidea egin duelako. Eta guk ekintzekin erakusten dugu. Alegia, arazoak daudenean, ez dugu atzera begiratzen edo aldamenera begiratzen edo irrifarra batekin esan baietz danari eta gero nola auskalo, ez. Guk arazoei aurre egiten dugu beti. Eta ekintzekin erakusten dugun hori esaten dudanean, da hain justu badauzkagulako adibide batzuk jartzeko. Eta bi adibide jartzera mugatuko naiz, baina noski askoz ere gehiago dauzkagu. Hain zuzen ere, inflazioari aurre egiteko, jakinda honek zenolako eragina daukan gure poltsikoetan, eta jakinda erakunde askok eskumenak dituztela, guk ere baditugu gure propioak, datorren astetik aurrera errenta kanpaina martxan jartzera doa, eta hor ikusiko dugu guztiok nola danon poltsikotan nabarituko den Gipuzkoako Foru Aldundiak egin duen ahalegina. Eta ahalegin hori egiten duen justu atzetik dagoelako ahalegin kolektibo importante bat. Zenbat da zifretan 85 milioi euro bideratuko ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak errenta kanpaina honetan, Gipuzkoar guztion poltsikotan nabaritzeko diru hori, hain justu inflazioari aurre egiteko. Eta 85 milioi horietan, 175 da hain justu errenta baxuena duten pertsona horientzat. Da erabat progresioa. Aldi berean, dagoen arazo larrienetako bat bazterkeriarena izan daitekena, horren aurrean ere erabakiak hartzeko prest gaude eta erabakiak hartu ditugu ez geu bakarrik baizik eta ingurukoekin lanean. Bazterkeria egoeran daudenean edo bazterkeria arriskuan egon daitezken horientzako elkarrekin lanean egitasmoa jarri dugu martxan. Hain justu, pertsona horiei, bazterkeria egoeran dauden horiei ibilbide bat eskaintzeko, formakuntza bat eskaintzeko eta gero, enpresara salto egiteko akonpainamentu baten bidez. Eta horiek ez dira bakarrik hitza, baizik eta aurreko urtean datu bezala esan dezakeguna da 5.000 lagun hartatu zituela Gipuzkoako Foru Aldundiak elkarrekin lanean egitasmoaren bidez. 5.000 lagun. Eta horietatik 1.500 kontratua lortu zuten. Bestela inolako aukerarik ez zutenak izango. Beraz, hori ere azpimarratu nahi dut. Eta horren atzean dago ahalegin kolektibo importante bat. Eta hor ere txaloa eskatu nahi dut. Eta hau ez da soilik orain egindakoaren meritua, naiz eta aitortzen dudan eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren kide naizez gaur egun, hautagai ere bai, etorkizunari begira, baina kide ere, aitortuko dut, badaukagula balio erantzi bat Gipuzkoako Foru Aldundian benetan urratsak eman ditugula etorkizuna eraikitzen bidez, geuk ere berrikuntza politikoa egin dugu. Eta hor ere azpimarra jarri nahi nuke. Berrikuntza politikoa egin dugu. Gainontzekoei berrikuntzan pausoak emateko eskatu diegunean, geuk ere aplikatu diogu gure buruari, eta hori nabaritu da. Hain justu egitasmo positiboak jarri ditugulako martxan lurraldeari begira. Xabierrak aipatu du bat, kuantumena, elkarrekin lanean ere horren fruitu ere bada, eta hori azpimarratu nahi nuke. Baina hamarkada erakutsi dugu gaitasun hori, lana egiteko gaitasuna. Eta zailtasunak izan ditugu asko. Gaur egun ditugunak, baino askoz ere zailagoak. Eta horien aurrean lanean jarraitu dugu. Beste batzuk barrikadatan zauden bitartean guk herria eraikitzen jarraitu dugu. Ezezkoan zeuden horien aurrean, guk baiezkoan sekulako ahaleginarekin, sekulako konpromisoarekin eta ilusioarekin aurrera jarraitu dugu. Eta ilusio hori eutsiko dugu. Gertatzen dena, gertatzen dela. Hori noski, ez da soilik gure meritua, ez da soilik Eusko Alderdi Jeltzalearen meritua, ez da gutxiago ere. Baina bide honetan lidergoa izan dugu. Horretan zalantzarik ez eduki. Beraz, desesperantzaren aurrean guk ilusioa aldarrikatzen dugu. Ziurgabetasunaren aurrean ziurtasuna aldarrikatzen dugu. Dena eraitsi nahi duten horien aurrean guk jarrera eraikitzailea. Eta emaitzak hor daude. Honetara iritsi gera, hain justu ibilbide bat jarraitu degulako. Eta ibilbide horrek ematen digu sinesgarritasuna. Ez dira soilik hitzak, da sinesgarritasuna. Honaino ekarri duelako gure herria Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta hori da gure
Eta jarraituko dugu lanean noski, eta jarraituko dugu jarrera horrekin aurrera egiten, ze hemen eskualde honetan ere baditugu bestelako arazoak. Eta horien artean, aipatuko nuke Renferen kasua. Etorkizunari begira, aipatzen dugunean jasangarritasuna ezinbestekoa dela, trenak hor funtsezko rola dauka, eta trenak ondo funtzionatu behar du, herritarrei kalitatezko zerbitzu bat eskaintzeko. Ahaztu egiten zaigulako, hemen Gipuzkoaz ari gera hitz egiten, Gipuzkoako Foru Aldundiaz, Batzar Nagusiez eta Udalez, baina hemen badaude beste operadore batzuk, beste administrazio batzuk, hemen ere eragiten dutenak eta baldintzatzen dutenak gure lurraldearen etorkizuna, eta besteak beste Renfe ere badago, eta hori ez da gure eskuduntza. Nahi dugu eskualdatzea eta guk hori egoki kudeatzea, noski, ze gaur egun anomalia dena normalizatu egin da, erabat, eta dabil berandu, eta dabil gaizki, eta eskualdatzen degunerako auskalo nola jasoko dugun eskuduntza hori. Baina edozein kasutan, orain arte egin dugun bezala, zailtasun horiei aurre egingo diegu, eta jasotzen dugun momentuan, bide honetik lanean jarriko dugu. Eta etorkizunera begira, Renfe alde batera utzita. Guk gure ikurrei heldu behar diegu. Eta biharko egunari, edo etorkizunari begiratu. Eta zeintzuk dira gure ikurrak, eta horretan jarraitu behar dugu esaten. Edo jarraitu behar dugu mezu honekin. Guk enpresak bultzatu behar ditugu. Ekonomia sustatu, aberastasuna sortu. Herritarrak babestu. Eta errespetuzko jarrerak eraiki. Giza eskubide guztiekiko edukidegun errespetuak bezala. Aurrekoek sekulako lana egin dute. Markel zuri begiratu dizu, baina azuk ere alako lana egin duzu, baina aurrekoak esaten dudanean dira, zuretaz gain aurretik hainbat eta hainbat urtetan lan egin dutenak. Gu orandi belaunaldi berria eramuten. Gu gaztearia orandi. Aurrekoek beraz lan itzela egin dute, eta guk ere lan hori egiten jarraituko dugu, lekukoa hartuko dugu. Gure belaunaldiari dagokio etorkizunari aurre egitea. Eta gure belaunaldia diodanean da, bai udaletan, bai batzar nagusietan, bai foru aldundian, Eusko Jaurlaritzan, gainontzeko erakundeekin ere jarraituko dugu lanean, eta herritarrekin noski. Oinarri sendoak dauzkagu, eta aurrekoan hemekok esaten zuen bezala, zubiak eraikitzen badakigu. Eta horrela, aurrera aterako dugu gure herria. Inor atzean utzi gabe. Ez dizuegu utzi egingo. Aurrera egiteko, Eusko Alderdi Jeltzalea. Gora Eusko Alderdi Jeltzalea.